Gaurko osasuntsu eta pozikeko programa honetan karbohidrato eta energiari buruz arituko gara. Eta horretarako, medikua den Irati Ruiz dugu gurekin platoan. Kaixo, Irati? Kaixo, itxaso. Bueno, karbohidratoak. Batzutan meldur diogu, ez? Nik entzun ditut dieta horiek ez karbohidratoak kendu ez dira beharrezkoak. Baina ez da horrela, ez? Karbohidratoak berez behar ditugu, baina, claro, igual ez errefinatu horiek, baizik eta integralak direnak, ez? Bai, azkenean iturri garrantzitsua dira mineraletan, vitaminetan eta zuntzean batez ere, ez? Eta gure digestioan laguntzen gaituzte zuntz horrekin. Azkenean karbohidratuek egiten dutena, naturalak behintzat, egiten dutena bada gure digestioa pixka bat moteldu eta glukosa maila orekatuagoa lortzen dugu gure gorputzan, ez? Eta horrek ere laguntzen du prediabetesa murrizten. Eta ez hori bakarrik, insulinarikiko erresistentzia ere gutxitzen, ez garatzen edo, vale. Laguntzen digu ere. Eta baina hau ari gara karbohidrato integrali buruz, ez? Hori da. Ze karbohidrato errefinatuak ez dituzte horrelakoak egiten, ez? Ez, karbohidrato naturalek badauzkate batez ere propietate hauek, ez? Digestioa hobetzea, zuntzarekin batera, digestioa hori moteltzea, glukosa maila hobea lortzeko, prozesatuek ez dute hori lortzen eta gainera prozesatuek behin baino gehiagotan esan dugun bezala antura eta inflamazioa egiten dute gure gorputzen eta horrek dakarrenarekin batera. Eta gainera energia kontuan hartuta, baita refinatu edo prozesatua horiek energia goratzen zute pila bat, baina zuzenean berantza egiten du, ez? Egiten zu kriston pikoa eta honekin bada lortzen zu oreka hobe, ez? Lortzen da gutxinaka eta glukosa maila hori da, mantentzen da. Eta jarduera fisikoaren arabera, hau da, adibidez ni ezakit korrika egitera joan behar baldin naiz edo gimnasiora dena delakora, noiz jan behar ditut karbohidratoak, ze ni horitzen naiz nire lehengusa egiten zuela futbola eta partidu bat baina lehenago jaten zuen gauean, hau da, gauean jaten zituen karbohidratoak eta gero hurrengo egunan zeukan partidua. Zer da gomendatzen dena, ariketa fisiko intentsoa egin behar denean, ordu bat edo 3 ordu lehenago karbohidrato konplexuak hartzea gomendatzen da. Ariketa bitartean, karbohidrato simpleak eta gero ja behin bukatutakoan giharrak errekuperatzeko eta neke hori nekea gutxiago izan dadin, hori karbohidratoak ere kontsumitzea gomendatzen da 30-40 minutu ondoren, ez? Ariketa fisiko intentsoaren ondoren. Osea, aurreko gauean hartzearena ez dakit oso ongi zegoen. Ordu asko dira ariketa fisiko egin baino lehen. Azkenean badaukazu agian piko hori, ez pikoa integralak baldin badira, baina bai piko hori lortzen egiten duzu gauean zehar. Eta gauean zuk azkenean ez duzu hainbeste energia kontsumitzen, ez? Ariketa fisikoa goizean egiten baldin baduzu. Baina bai hori, ordu eta 3 ordu lehenago komendatzen da karbohidrato konplexuak jatea. Adibidez, zeintzuk dira... Hori adibide honenak adibidez, bai. Arroz integrala, integralak diren elikagai gehienak, ez? Zuntza daukatenak, horiek dira gehien gomendatzen direnak. Arroza, pasta integrala, gero ere badaude hazi asko, ogia ere... segun ze ogi den ere gomendagarria da. Bai, ogi integralak ere daude, ez? Horregatik, ez? Horiek badira karbohidratu iturri oso garrantzitsuak. Eta zen nolako oreka bilatu behar dugu, hau da zenbat kantitate jan behar dugu, zenbat karbohidrato, zenbat proteina, zenbat, ez? Adibidez, plater bat marrazten baldin badugu, plater erdia barazkiak izan behar dira, ez? Laurden bat gutxi gora bera proteinetan aberatsak direnak, adibidez oilaskoa, arraina eta horrelakoak, eta gero beste laurden bat karbohidratoa. Gutxi gora bera, ez? Horrela gure buruan argi edo irudi bat izateko. Hori da, erdia barazkiak, laurden bat proteinak eta beste laurden bat karbohidratoak, gutxi gora bera. Eta erdi hori barazkiak edo barazkiak eta frutak izan daitezke? Edo barazkiak izatea? Depende ze barazki diren eta ze fruta diren, ez? Ze frutek azkenean badaukate zuntza asko, baino azukre asko ere? Azukre asko ere, hori da. Badauzkate ere batzuk badauzkate karbohidrato asko, ez? Batez ere, hosto berdeko barazkiak, B vitamina eta zinkean aberatsak diren barazkiak, eta horrelakoak batez ere brokolia ere oso ona da, oso proteine osasungarriak eta dauzka brokoliak, C vitaminan potentea ere bada. Eta
Eta adibidez, horrelako karbohidratuak ez zuten aldi horrelako dietetan, zer nolako arriskoak ekarri alditazke horrelako dieta bat egitea? Esan dugun bezala, karbohidratu asko edukitzeak zuk badaukazuna bada kriston glukosapikoa eta horrekin intsulinari erresistentzia gara dezakezu, ez? Eta hori badago oso erlazionatua diabetesarekin adibidez, ez? Eta bihotzeko gaixotasun askorekin ere, baina batez ere diabetesarekin oso erlazio zuzena dauka. Beraz, kontuz ere horrelako dietekin, ez? Hori da. Mila esker Irati. Hau izan da dena, bai. Eta ongi izango gara kontaktutan eta zabantzaren bat badut deituko zaitu. Primeran. Mila esker. Ongi izan. Osasun prebentiboan ansietate eta depresioaren prebentzioaren garrantzia ezinbestekoa da pertsonen ongizate mentalaren eta osasun integralen zaintza hobetzeko. Hona hemen horren garrantzia 4 puntutan. Osasun mentalaren mantenimendua eta hobekuntza. Ansietate eta depresioaren prebentzio funtsezkoa da pertsonen osasun mentala egonkorra sustatzeko. Estresaren, ansietatearen edo depresioaren sintomak saihestea burmuineko funtzionamendua eta emozioen kudeaketa hobetzen ditu eta horrek egonkortasun mental handiagoa ekartzen du. Bizitza kalitatea hobea lortuz. Gaixotasun fisikoen prebentzioa. Ansietate eta depresioaren sintomak ez kudeatzea gaixotasun fisikoan sor ditzake, hala nola presio altua, diabetesa, bihotzeko arazoak edo gastrointestinaletako arazoak. Prebentziozko neurriak hartzea osasun fisikoaren mantenimendua ere laguntzen du, eta osasun holistikoaren hobetzea orokorra ekartzen du. Zailtasunei aurre egiteko gaitasunaren hobekuntza. Ansietate eta depresioaren prebentzioa erresilientzia eta egonkortasun emozionala hobetzen ditu, pertsonak zailtasunei modu osasuntsuan aurre egiteko gaitasuna izango duelarik. Psikologia prebentiboa eta estrategiak, hala nola mindfulness edo estrategia sozialak, laguntzen dute pertsona bati bere estresaren kudeaketa eta autoestimua handitzen, eta horrek bizitza kalitatean eragina du. Gizarte harremanak eta produktibitatea hobetzea. Ansietatea eta depresioa kudeatzeak gizarte harremanak hobetzen laguntzen du. Pertsonak gehiago elkarlanean jarduteko eta sozializatzeko gaitasuna izanik. Horrek aldi berean laneko produktibitatea eta gizarte funtzionamendua hobetzen ditu. Baita pertsonen egonkorra eta pozik egoteko aukera areagotzen du. Gaurkoan, aurren elikadurari buruz hitz egingo dut. Lehenik eta behin oso garrantzitsua da jakitea elikadura ohiturak oso goiz finkatzen direla eta haurtzaroan jasotako ohiturek eragin handia dutela gure helduaroko osasunean. Horregatik ohitura osasuntsuak txikitatik sustatzea funtsezkoa da, oso importantea. Nola egin daiteke hau? Lehenik gurasoek eta hezitzaileek eredugarri jokatu behar dute. Haurrak begira daude eta helduek jaten dutena imitatzen dute. Bigarrenik, elikadura osasuntsuan normaltasunez eta positiboki aurkeztu behar da. Ez da derrigortu edo zigortzeko tresna izan behar, baizik eta ohiko parte bat etxeko bizimoduan. Eta gainera, haurrak sukaldatze prozesuan parte hartzea gomendagarria da. Barazkia garbitzea, platerak apaintzea, horrela interesa piztu egiten da. Zein elikagaiak dire egokiak aurrentzat? Esnekiak, arrautzak, lekaleak, proteina eta kaltziturri onak direlako, eta hezurrak eta muskuluak hazten laguntzen digutelako. Fruitu eta barazki freskoak ere komenigarria da, vitaminak eta zuntza ematen dutelako, eta immunitate sistema indartzen laguntzen digutelako. Zereal osoak, adibidez, olomalutak edo ogi integrala energia emateko laguntzen digutelako eta digestioa hobetzen laguntzen digutelako, eta ez dugu ahaztu behar ura dela edari osasungarriena. Nola lagundu ditzakegu aurrei azukrezko janari gutxiago kontsumitzen? Ez eskaini saritan edo kontsolamentu gisa. Azukrezko janariak ez dira sari bat izan behar.
Fruta freskoa postre gisa aurkeztu behar dugu, eta batzuetan forma divertigarrietan, behar balima da. Gozokiak mugatu, baina guztiz debekatu gabe. Orekan dago gakoa, eta aurrak ulertu behar du noiz eta zenbaden egokia. Eta batez ere, etxean produktu osasungarriak izatea da, eskura izatea da gakoa. Ume batek ez du azukrea jango etxean ez balima dago. Aurren elikadura ez da soilik zer jaten duten, baizik eta nola ikasten duten jaten. Ohitura osasuntsuak txikitatik landuz gero, helduaro osasuntsuago bat izango dugu eta osasun gehiago izango dugu. Ariketa honekin tricepsa landuko dugu. Horretarako, besoa altxatuko dugu eta besoaren parte hau fijo mantenduz, bakarrik ukondotik gora dagoen partea mugituko dugu. Atzera eta mendikan gora. Berriz, beraz, orbalan atzetik eta gora. Orain, eskapulen arteko eta kutxa torazikoaren arteko mugimenduak egingo ditugu. Lehenik eta behin buruz gora egingo dugu, hurrengo partean egingo dugunaren aurrekoa izan dezan. Eta errestasuna izan dezagun ariketa egiteko. Buruz gora jarri, hankak bularrera, zuzendu pixka bat burua, eskuak gora, eta egin behar duguna da bultzatu haizea, eta atzera bota. Bultzatu eta atzera bota. Holaxe, eskapulen dekoaptazioa egiten dugu eta saietzen arteko mugimendua erresta saietzen arteko mugimendua egiten dugu. Orduan, 5 edo 6 aldiz egin. Ukondoak tolestu gabe, zuilik eta eskapulen mugimendua frakzionatua egin. Orain, berdina da, baina kuadrupedian jarrita. Kuadrupedian, zuzendu pixko bat zuen lumbareak, ekilibratu pixka bat zuen pisua, eta hemen berdina da. Zuilik eta orain kaja torazikoa mugitzen dugu, eta ez eskapulak. Bera, eta gora. Hemen mugimendu honetan kontuan izan behar duguna da, gure eskapulak atzetikan elkartu behar direla. Imaginatu dezakegu atzean liburu bat daukagula, ixten eta irekitzen. Orduan, berriz ere, sorbaldak urrundu belarrietatik eta mugimendu hori egiten dugu. Hemen liburua ixten da eta hemen liburua irekitzen da. Beti kontuan izan zure abdominala, zure lumbareak eta jun txek txikiak egiten mugimenduak egin eta ondoren. Zer da prokrastinazioa? Oso modan dagoen hitz bata, eta, azkenean da atzeratzen eta atzeratzen joatea, egin behar bat edo zer egin bat, azkenengo momentuan azkar eta presaka eta denborari gabe egiteko, ez? Arrazoi asko daude hau gertatzeko. Bata izan daiteke motivazio falta, ez du gogorik hau egiteko eta atzeratu egiten dut. Beste bat izan daiteke perfekzionismoa, hortaz ere hitz egin dugula. Beti ongi egin nahi dut eta orduan beldurra daukat ongi ez egitera, perfekto ez ateratzera eta atzeratu ere egiten dut. Beste bat izan daiteke porrotaren beldurra, ez? Gaizki egitearen beldurra eta orduan atzeratu egiten dut ere bai. Jende askok ez daki bere denbora kudeatzen eta orduan egiten ditu lehenengo gauza batzuk eta gero
beharrezkoak ez zirenak, baina hau importantea zen eta utzi du azkenengo momenturako, horrelako gauzak ez, distrakzio asko ditugulako, igual seri naiz minutu bat telebista ikustera edo telefonoan zerbait ikustera eta ordu bete beranduago konturatu naiz zerbait egin gabe daukadala. Eta baita faktore emozionalak ez, oso estresatuta nagoenean, edo antsiedadea handiarekin, depresioarekin ere bai, jotzen dugu nolabait gauzak atzeratzera, azken momentura uzteko, eta klaro horrek ondorioak dauzka, gauzak okerrago ateratzen dira, edo ez dira, batzutan ez dira ateratzen, edo erdizka, edo lo que sea, orduan zer gertatzen da, autoestiman ere eragina duela. Tendentzia hori daukanak, azkenean beti ez ditu gauzak oso ongi egiten, ez dira oso gustoko ateratzen edo nahiko lukeen bezala, eta oso refortzu gutxi dago. Zer gertatzen da? Berriro hor sartuko naizela hor. Prokrastinazioaren zikloa deitzen da, ez? Hor sartzen naiz behin eta berriz, eta ez dakit beste modu batean egiten. Askotan, gauza hauek lanean egiten direnean, edo eskolan, institutoan batez ere, gazteen artean eta bar, proiektuak ez dira ongi ateratzen, eta orduan besteak haserretu egiten dira, eta harremanak askotan ondatu daitezke horregatik. Eta hortik ja aurrera, ez, galera asko gehiago izan ditzazkegu, suspenditu dezakegu asignatura bat, edo bi, edo dena delakoa, lanetik kaleratu gaituzte, edo askotan galtzen alditugu aukerak, edo zein, kontzertu batera joatea adibidez. Ez naiz garaiz sartu sarreraka erostera, eta sartu naizenerako denak salduta zeuden. Joera horrek galera asko ekartzen ditu, tristura, eta horiekin, beste nahasmendu emozionalak, ez? Azkenean, jotzen baldin baduzu horrela bizitzera, eta beti galera horren sentsazioa baldin badaukazu, beti gaizki edo presaka egindakoaren sentsazio hori, autoestiman eragina izateaz gain, depresioaren inguruko nahasmendu emozional batzuk izaten aldituzu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.